Egunon. Egunon. Guk aurten eskolan aztertu aldatu egin dugu liburu batzu. Eta kasualitatez aztertu egin dugu, pues hori zeintzuk diren agertzen diren iragarkiak baten hartu dugu holan soriz eta harritzekoa izan da. Eta ez dakit horren inguruan ikerketari dagoen edo ez. Testu liburuei buruz hitz egiten ari naiz. Testu liburuei buruz? Bai. Zer nolako... irudiak agertzen diren, ez, emakumeen irudiak edo. Bai, ikerketak egongo dira, bai, noski. Baina nik ez ditut ezagutzen zehazki, baina ziurrenik egongo dira. Bai, zer nolako esperientzia egin duzue, ba? Ez, aztertu egin dugu, pues hori, zen bat dire, agertzen diren emakumeak. Mm-hmm. Baina irudietan edo... Irudietan. Ez eta zen olako koloreak agertzen diren, eta mutila bebai, ez? Ikarlekin egin dugu eta harritzekoa izan da. Bai, bai, segura aski. Ez ki, hau da gauza orokortu bat, noski. Ez dut ezagutzen ikerketa zehatzik, baina egongo da. Baina esaten duan moduan, bai, hori ere errepresentazioa da, eta esan dudan guztia ere aplikatu daiteken ikuste beste edozein errepresentazio, dala liburua, dala edozein irudi, bai. Eta ikasleek ere ikusi dute, haiek ere harrituta geratu dira. Albadet, badago alako ikerketaren bat edo beste, igual pasako dizkizuegu hasi gabe zan, hemen oin emailez, hasi gabe zaten, non agertu direan, aztertu direan ze horiek eta baita ere, rolak edo, zuk esaten zen duen bezala, ez bakarrik zenbat bida errero, baizik zer roletan agertzen direnean. Eta egin dira inkluso daude batzuk oso zehatzak, ba igual inkluso matematikako liburuetan bakarrik adibidez. Non pentsatzen dugu matematikako liburuetan ez da posible. Bueno, ba bai, ez, hemen jardunaldi batzutan inoiz komentatu izan da. Bizikletaz trena ez dakiz zer doazenak, askotan beti gizonezkoak direla, eta erosketak egitera, erumeak jasotzera, eta ez dakiz zer doazenak, eta hainbeste zagar erosi, eta hainbeste galdu, eta ez dakiz zer da emakumezkoak izaten direla, eta hori igual, aldegu igual pizka bilatu, eta emailez igual pasako izkizuegu alako zer batzuk. Ez dakit ados zaudeten esandako guztiarekin edo lo. Bai, baina kantxagarria da gero, nekagarria da, beti pantalla horrean espiritu kritiko horrekin egotea, ez? Batzutan nahi duzu ja, ba, deskonektatu eta venga, disfrutatu komedia romantiko txoro batekin. Baina, bueno, egin behar da, alegina guk ez badugu egiten, ez? Parkatu eta eskoletan zelan landu aldugu hau. Hori espiritu kritikoa zelan landu. Hori zuek zaretea ditua. Bueno, ba, zuk badakazu esperientzia hori liburuekin, ez da? Ba, gauza bera egin daiteke ikusten den, pantailan ikusten den gauza guztiekin. Eta nik esan ditudan gauzetako batzuk, ba, ikaslek ikus dezaten ez dela hain normala edo naturalizatuta dauka, orokorrean naturalizatuta daukagun hori, ba, agian ez dela hain naturala. Eta bide bat izan daiteke, pues, lehen esan dudana, genero rebertso hori egitea, edo besterik gabe kontatu, zenbat gizonezko eta zenbat emakumezko agertzen dira, edo Bechdelen testa egitea, ikusten dugun klasean ikusten den pelikula edo kapitulo batekin, oilakoak nik uste dute edo zein adinetan egin daitezkela, eta ez, bakoitzari egokitutako produktu batekin edo lan batekin, baina... Bez? Markatu, nahiko komunitate didaktiko bat ema dago, olako ariketa bat. Aztertzen dira, ipuñetan saltzen diren pertsonaiak, eta ikaslekin egiteko. Eta oso nabarmena da, ikasle bedea konturatzen dira ze desberdintasun dagoen. Ez, printzea, goratzen zentzua, printzea ze egiten du? Eta printzeak egiten du abenturoko duki eta gerran ibili eta errege izateko prestatu. Eta printzeak egiten du, ba eskondu. Itxaron eta eskondu. Erantzun hori izan, bai neskara eta bai mutinena. Bai. Ziren, abenturak egin eta bestatzen dagoen etxean. Bai. Bako gauzabak egiten dira. Nahiko bo programa bertan.
Bai, azaltzearen, hirugarren, laugarren mailan, mailako ziklo horretan, material guzti horietan, kuadernotan eta beti gordetzen da zati bat ipuinak lantzeko. Ipuinetan dauden rolak, bai adibide hau edo beste batzuk. Beste gauza kuriosoa da bidez, nun agertzen diren pertsonai horiek, fizikokin nun, zetokitan. Eta azten dira beraie begiratzen ipuinak, eta azten dira begiratzen, eta nun agertzen dira emakume horiek, agertzen diren pertsonai horiek, eta gizonezkoak nun, zer lekutan. Irikiak, itxiak, eta barrez. Ordan alako, hirugarren laugarren mailan interesatu duzu, hirugarren laugarren mailako materialean, zei unitate didatiko horietan, kuadernotan eta bar, beti daude ariketa batzuk edo jarduera batzuk, ipuinak nola bait lantzeko, ipuinak zentzu zabalean, historioak azkenean zera guzti hobe dira. Eta horren honen ildotik ere, inoiz komentatu izan duzu eta ekarri da eta egin da hausnarketa hemen, mintegietan, iauteria direla eta, hemen atejoka dauzkagu, eta irudi horiek eta telebistako eta pelikuletako pertsonaiak eta bar, irudikatzen ditugu eskoletan pila bat. Dan hemen esan den guzti hau, pelikuletan bakarrik ez, inauterietako gure eskoletako jantzi eta zetara, mozorrotara eta jisten badugu, igual, argiren bat, igual, pizten zaigu laranja edo gorriz. Bai, bueno, gu gure eskolan, hori, kasualitatez aste honetan gertatu zaigu, ba, mimika, bueno, pimimo pantomima da gaia. Eta hori agertzen da, Marsanaien, undien la opera famatua. Eta don, bueno, nik beti geratu naiz esaldi famatuarekin ez, la parte kontrata, baina jarri genuen zatia, eta lango batean, nola jarri dut nik hau, ez? Osa, ez dakit gogoratzen duzuen, zenia ez nuen gogoratzen, beti neukan la parte kontratante hori, ez? Esaldia. Eta da, kamarote bat, non, daude anaiak, eta azten dira sartzen emakumea garbi, osa, garbitzaia sartzen danean, bat gainera jausten zaio, iaia, bortzatzeko, ba... Osa, hori ez, emakumeen papera zati horietan, zati horretan da, bari ez, dago, nien zerbitzatzeko, nien nahi dudana berarekin egiteko. Bueno, gauza da, hasi ginela hori ikusten, eta momentu batean arreta zegoen zer esaten zuten, ez? Claro, guk arreta jarri behar genuen ere, ariketa horretan, ze gesto egiten zituzten. Eta orduan, bueno, nikutsi nien ikusten, laugarren mailan gaude, eh? Eta orduan, momentu batean, ba, esan nien, eta hor ikusi duzuen zerbait, zarete harritu, normala iruditu zaizue, eta batzuk esan zuten, jente larregi zegoen, ez? Lehenengo zentxasina, jente larregi zegoen, bai, bueno, jente larregi zegoen, eta zer gertatzen zen. Eta hasi ginen aztertzen, eta esaten zuten, baina hori ezin da egin. Bueno, ez, eta izan zen momentu bat, baina hori ez, esaten duzuna, lupa morea, ni ezke bat batean, nire gogoi, osea, izan zen, klak, kendu egingo dut, ezke hau ezin dietera, osea, ez, baina gero, eman nion buelta, gogoeta egin genuen, eta eurek esaten zuten, ez aigu gustatu, hausnartu gen, osea, egon ginen hor, galderak, zein izan dan bakoitzaren papela, zer gertatu dan, hori normala da, hori da gertatu behar dena, hori da, eta orduan, ba bueno, gero ondo ze buelta eman genion, orduan, nik uste dut bebai, karo, batxuetan gure, osea, ni lehenengo zer izan zan, zentzura, ez? Baina gero, ez, buelta mango diotoni. Eta, gero oso, oso ondo sentitu nintzen ere, zeurek, gu askotan igual pentsatzen dugu, ez dira konturatzen, ez dute ikusten, baina, aparte dela parte kontratante primera, zeo zertaz ere, hori ez, eta horretaz, hori, ba, ziginen hitz egiten nola, nahi gabe, esan duzua ez, hori gure barnera doa, eta hortik pasatu ginen marrazki bizidunetara, bueno, ba, egon ginen horretaz hitz egiten hainbat denbora. Zasun dau, abitu. Zentsura baina hobeto, hori ez, ezkeran ezin dugu kontrolatu haiek ikusten duten guztia. Ikusten dutena asko izango da, orduan, eta haiek nahi dutena, ze YouTube-en sartzen dira, eta euskalo
non amaitzen duten, ez da? Orduan, bueno, ba, behintzat tresna batzuk badituzte ikasle horiek. Ni pizkat faltan botatzen dut, eta ointxe berak aipatu dut, marrazki bizidunen kontu hori, ze hori seriak aipatu dituzu, baina marrazki bizidunak egunero ikusten dabe zumiek, eta denpora luz, eta askotan igual tartie bai hartu zenke beraiekin berba egiteko, baina hor bai dauzela, gainera oso modern, ja ez, aspaldikoa, gaur egungo Doraemon, Bob Esponja, eta horietan be, binarismo hori ezagite bueno. Moten da, baina emakume... Bueno, Bob Esponja bai agertzen zela... Bob Esponja da potxokinaren... Potxokinaren, bai. Bai, uste dut agertzen zela hemen, ez? Eskau. Eta hor faltan botatzen dut, bueno, edo pentsatzen dut, jo, ba, telebista publiko batean, ez, filtro modoko batzuk, edo hainbat erakunde, ba, ikastetxeetan, derrigortuta gaude, ez dakize, violentziaren kontrako ez dakize dokumentu sinatzera, eta telebista publikoa edo zer emon aldabe telebistatik. Bai, bai, hori hor falta da pilo bat egiteko, bai, eta zentzu batean noski da, bueno, ba, inertziak, hor daudelako eta jarraitu direlako, eta beste bat, badago ere sentimen bat ez dela inimportantea, nik uste, eh? Hori, ba, marrazkitxoak direla, edo, eta ez dagoela benetako espiritu kritiko hori honi buruz hitz egiten dugunean, bi gauzak nahazten direla, uste dut, eta, bai, bai, baina Bob Esponja, biztaki nik uste nuen hemen zegoela, baina Bob Esponja nere, ba, potxokinaren sindromea ikusten da, ezaguna bazaizkizue marrazki horiek, Sandy edo arenita hori, da neska bakarra, ia, ia. Inteligentiena, bai. Bai.